Patxamak lokal berria estreinatu du Baionan, obretatik ateratzen den materiala berrerabiltzeko sortu zen egitura honek arrakasta handia lortu du eta biltegi handiago bat eskuratu behar izan dute. Arratsaldeon ikusentzuleok, ongi etorri iparraldearen orena saiora. Nerea Olasolankideak emango dizkigu xehetasunak datozen minutuetan, baina kostaldera Donibane Lohitzunera ere jo behar dugu kulturaren leihoak irekitzeko. Izan ere, Lumi taldeak disko berria plazaratu du bezperaren dizdira izenekoa. Musika esperimentala eta elektropopa nahaste ditu lan berrian Lumi taldeak. Iurre Bidegain lankidea egonda beraiekin. Hau guztia eta askoz gehiago datozen minutuetan hemen iparraldearen orenean. Patxama elkartearen arrakasta dela eta material guztia biltzeko lokala handitu behar izan dute eta berriki biltoki berria estreinatu dute Baionan. Janari bankuaren aurreko lokalean hain zuzen. Patxama elkarteak eraikuntza arloan erabiltzen den materiala ahalik eta gehien birziklatzea du xede. Izan ere, eraikuntza da hondakin gehien sortzen duena. Gure xedea da berreskuratzea materiala. Botatu ordez guk berreskuratzen dugu materiala eta salgai ematen dugu publiko zabal bat ere. Berriz integra ditzaten hor material guziak proiektu berrian. Eta ez duten hartzen materiala guk salgai ematen dugu prezioa paletan. Dozena bat xantierretan aritu dira jada lanean. Berrerabili daitekeen materiala interneten eta sare sozialetan jartzen dute salgai. Bai, sukaldea, ateak, lehioak, egurrezko lurrak, ez dakit, zen materiali isolatzaile, plako-platra, komunak, argiak, mubleak, pixkat denetari. Eraikuntzan ere, trantsizio ekologikoa, zirkuitu laburrak eta ekonomia zirkularra sustatu daitekela erakusten duen proiektua da Patxama. Egun 4 langileari dira lanean, 1900 metro karratuko biltoki honetan orain. Lanalan 2019an artia balorizatzeko hasi zen mugazgaindiko proiektua burutu berri da, 4 urteko lanaren ostean. Lanalan proiektua hasi zen pixkat, oindala 4 urte, ikusita irtenbiderik ez zaukan produktu bat zala artia. Tradizionalki izan da baserrietan eta diru sarrera bat, hori 2016tik aitzina itxi egin zen, lan ordura arte kanpora eramiten zen, Errusia alderata eta aukera hori agortu egin zen, eta ordundik lana pilatzen ari da baserrietan, eta kudeatzen ari da hondakin bezala. Egia da guk hegoalden ja hasita geunden hainbat proiektukin, eta konturatu ginen iparralden ere arazo berdina zeola, eta horrela elkarrekin esan gendun, goazen elkarrekin, proiektu amankomun bat garatzea, artillari valorizazioa edo produktu ezberdinak bilatu ahal izateko eta artile hori nolabait bilakatzeko produktu baliogarri bat. Orotara Euskal Herri osoko 7 kide aritu dira elkarlanean bide horretan. Urtero sortzen den artile horri edo honen zati bati atera bide bat emateko peskizan. Izan ere, Iparraldean gutxi gora bera batazbesteko 1000 kilo artile ekoiztuko dira urten, berriz hegoaldean 1200 inguru, orduan ari gera solasten kopuru handitaz. Izena berak dion bezala, latxa artile latza da, ez da lantzeko erraza, baina lehendik abian ziren proiektuak bultzatzeko balio izan du Lanalandek, ez soilik ehungintzan, baita beste esparru batzuetan ere. De notre point de vue, ça a été vraiment un accélérateur parce que ça nous a donné... Lanalan proiektuak giza baliabideak eta ekonomikoak eman dizkigu lehenik hasia zen bide bat indartu eta azkartzeko, batez ere 4 ardatz edo proiekturen gainean. Notamment de faire 4 prototypes autour de produits à base de laine. Hoietako bat zan ehungintzarako, beste bat zan plastikoan ordezkoa izatea artilezko produktuekin, beste bat zan 3D ariak,
produktuak sortzeko, eta gero oain indeue baita baliza batzuk, eta egia esan oso proiektu interesgarrik izan dira. Aukera pilo dago, behar dena da industriaren aldetik baita ere pixkate parte hartzia olako iniziatibatan. Gure errekurtso naturalak balorizatuz denok irabazten baitugu. Bezperen dirdira izenburuarekin disko berria plazaratu du Donibane Lohizuneko Lumi taldeak. Naia Zubelia eta Manu Matizek osatzen duen taldeak musika esperimentala, folk eta musika elektronikoa jorratu dute lan berrian. Nahiko aldatu dugu gure piskat materiala, nahiak ez du gehiago gitarrarik jotzen, efektu asko ematen ditu, ahots geruzak egiten ditu efektuekin eta nik ez dut gehiago ordenagailurik, badut bakrek sintetizagailu modular bat, eta ateratzen den soinua piskat bat experimentalagoa edo radikalagoa erratukotan. Aski iluna ezagutzen ez gaituzten entzat, eta penean baginuen bakotxak bere unibertsoa edo bere estiloa gogoan, eta hor gero eta gehiago nik efektu gehiago sartu zautxean, pixkat nola ezan hibridoago egiten du soinu soinu elektronikoak organikoago iduri dute, eta nire ahots organikoak elektroniko itxura gehiago du, edo beraz, helburua hori da ere biak nahastea, eta pista horiek lausotzea, pixkat bien arteko pista horiek lausotzea. Naia Zubeliak Abadiako nekatoenean, idazketa egonaldi bat egin zuen duela 2 urte. Euskal Kultur Erakundeak, CPIO Euskal Itsasbazterrak eta Euskal Idazleen Elkarteak antolatutako deialdiari esker. Olerkiak idaztera joan nintzen ara, eta eskakizuna zen Elkanorekin lotura bat izatea, baina finkatu ginoen gaia zen itsasoa. Gero hortik ala ere urrundu nintzen, bada itsasoa, ura, itsasoak dituen mila aurpegiak, aurpegi txusienak ere, baita ere, garaiuntan, garai batez itsasoa zen, esperantza bat, mundura idekidura eta hori, eta orain badakigu ere etorkinen egoeraekin, bai plastikoaren garapenarekin eta ozeanoak eta itsasoek badituztela ere aurpegi ilunagoak. Egonaldian idatzitakoa musikaren soinuarekin bat egitearen prozesua aritu dira artistak. Diren soinuak gure masinetatik eta azkenan bada alako textura eta zerbait pixkat arrabots mundukoa edo, eta ez dakit azkenan aski mundu akuatiko batean eta sartzen diziren niretzat soinu horiek. Donibane Lohizunen hainbat artistekin eskainitako kontzertuaren ondotik beste hitzordu batzuk ditu Lumik. EHZ-etan ere joko dugu normalki, eta gero pausatxo bat egin beharko dugu, eta gero udazken neguan beste data batzuk etortzekoak dira, pista batzuk badira, ez da garbi egana oraindik, beraz, hala ikusiko. Disko berria plazaratu berri duen arren, bikotea jada idei berriei pentsatzen hasia da. Tresnen aldetik eta bai evoluzioak pentsatzen ditugu bai. Hortako ina da burua pentsatzeko. Ikusentzuleok Lumik Donibane Lohizuneko Arriet Baita gunean eskinitako kontzertuaren irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!